Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Kaixo, ongi etorri Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 22. atalera, oroar, jada guztira laro eta bat atal egin ditugu, hain zuzen ere. Eta, jakingo zuten bezala, astero egiten dugu Gamerauntziaren bai Twitch kanalean astelenetan arratsaldeko 5 ditan, zuzenean grabatzeko, eta horren ostean grabatutako audioa, naiz zerratean igandero entzune aldezakezute, iluntzeko 8:00 aurrera. Baita ere, ostegunero, iluntzeko 8:00 Bergarako Txapa Erratian entzun gaitzazketu bete. Bukatzeko, aurkitu gaitzazkezue, zuzenean ezin gaitzazue entzun, hainbat plataformetan aurkitu gaitzazkezue, tartean iVoox, Peertube, YouTube, Spotify eta besteen beste. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko gamerauntzia.eus orrialdea daukazute, beti ere, konsultatzeko, eduki askorekin, itzen ditugun albiste eta analiziak ere bertan egoten dira, eta baita ere, Telegramen sare sozialetan jarraitzen ebazute, Gamerauntzia Telegramen aurkitu, eta han izango gaituzue komunitatea handi bat, bideko bat egitzeiten duguna. Ni Aritzo Dero Ezoloa naiz, eta gaur zoritxarrez nabarituko zenuten Damian ez dagola, hemendi bezarka bialtzen diegu, eta gaurkoan bai beti bezala, nerekin Lander Unzueta dago. Kaixo Lander. Hau partzaldeon, gaur gubizok, mano. Bai, moldatuko gea. Hori da. Arazo tekniko gaz, betiko lez, baina moldatzeko moduen ibilko gara. Bai. Bai. Lander, gauza albiste bastante daude, eta ondo baderitzozu pasatuko gera zuzen albistetara. Bai, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lander, albisteak. Nik Bai. uste martxoan sartu gara horrentxe, eta horregatik itzeitea tokatzen zaigula, ez? Hori da, ja, otxaiek luzien ahatzen itzi dugu, eta hilabeteko martxo honetako estreinaldi handizek ezagutzeko momentu da, ezta, gure irratsaioan. Argitalpen handizen zaparra die jasoko dugu, estudizo handizek hor dabiz ez, airuko itxa AAA bideojoku horrek kaleratzen, baina, egiz izan, indi txikizek badeki ezer esan martxoan, hainbat joku jasoko dugu, baina, hementxe saiatuko gara apurtxu bet, esanguratsunak edo handizenak ez biltzen. Lehenengo eta ben, gaur bertan estreneko da bideojoku edekogu The Tauma Torch detzen da bideojoku bet, berez, otxaila amaieran estrene bezala, baina, horre euki bazen ez da Final Fantasy eta beste bat kontran, eta orduan garatzaileek erabaki bien, ganera hori, poloniarrak, atzera botatie, eta egun batzuk berando martxo hasik eran estrenetie. Lehenengo eta behin PC-erako jasoko dugu, eta gero hostien, oinoko ez dakigu zedatan, baina PlayStation posteko eta Xbox Serieseko bertzineko ongo dire, bai. Ze mototako joku edan, alako RPG, CRPG, igual otosan da, aventurie da. Dauela, Barsobian ez, 2005 urteko Barsovia alternatibo batera behiatuko dugu. Orduan, horre egoera politikoak eta garrantzi handizeko dino garatzaiek, ez, full theoriko garatzaiek, baina aldi berien, fantasize lotzen dabe, alako, errezin asati da, alako asti edo mago moduko bat izango garela, eta orduen beste espiritu batzun kontra ebilko gara, baina horren boterien lortzeko aukiri ebilko dugu, azken finin alako txandakako borrokatan parte hartzeko, erabakizek garrantzi handizeko dabe, historioa bai, izketaldizetan, gure botere desberdinik erabiltzen ebilko gara, misioak betetzeko edo gure baliabide gehiago lortzeko, esperentzi lortzeko eta bar. Orduan orokorrien alako indie bideojoku bat izateko oso itxurona deko, ikusten da, ez, berak atzadeko zela tal grafikoan eta bar, noiz ipeinen, ez dauela euneko batzukun, baina lan dabe, jente asko nire begiradak erakartzi lortu dugu. Eta probetako gogakaz, egize da, igual RPG-ek ez dizela nire genero gogoko, edo bentseta lakoak, baina ja Baldur's Gate 3 gaz azitxetopera olakoak
injarra hartzen hasiko dire, ezta? Bai. Ikusi detena da, bideoan pixkat, kartak edo moduko batzu dauzkala. Borroka egiteko orduan eta karta jokoan mekanika hori edo sartzen du? Nik uste zortzu bai gaitzen dabela, ibildi dizen garatzaileek erakusten, egitxe gora bera zer mototako guzakiko dauzen. Baina bai, alako kartakaz, da gero bebai nahiko abilezin zuaitz oso sakon erakutsi dabe, orduen hor, RPG mekanika desberdin asko biltzen dabezela moten dugu. Baina bai, kartana horra epatu dozunez, egitzen guetzeko edo gure pertsonaiz aldatzeko aukerak emongo duzkula moten dugu. Ondo, bueno, RPG zale ontzat zaretenak eta Baldur's Gatea pasata monoakin jarraitzen dezuten ontzat, hor daukazute. Hori da. Urrengo estreinaldian dize, martxokoa, pildurzko saga ezagun baten, okerrezpan abien irugarren atala izango zena, edo hainbat egon dira hortik bebai galdute, baina esango dugu ofizialki irugarrena dela, The Outlast kasunetan Trials, estreneko da bizer bertan, PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series eta Xbox One kontsolatan. Urtebete daroa, ja aurreti asko sarbidien PC-en, eta orokorrien nahiko balorazioa jaso duz, egitze da mekanika orokorrak edo apurruet girotzi aldatu itzen dela, benetan prekula bada, aurreko bi jokuena, eta horretaz gain, kooperatiboki jolastu aldan bilurrezko jokue da, alako proba modukoak edo proposatzen duzkoz jokuek, apurruet olako instalazio batzutan egongo baginen moduen, eta monstruan kontra bilko gara edo gauza desberdin gain ditzen. Orduen, batez, kontsolatarako jokuen bertxinoan iragarpenin ikusten da, streamerrari eta eduki sortzaileari zuzendutako jokue dela. Baina Outlast izan da jolas bat YouTuber eta Twitchen bildurrezko jolasan principala edo gehien eta ikusi dena, hortaz. Ez da amnesiagaz batera horri biltera topera, Outlast sari, Orduan baina orokorrien estimen, sarbide goiztiarronek hori badinotena, balorazio oso positiboak oso momentu honetan, 180ko balorazio positiboak. Orduan, ia joku osoa ondo urtetan da, batez be kontsolatako bertzinoetan, eta bizer bertan jolasten hasteko aukeri uko dugu. Beira. Outlastera bueltatzen nahi dutenak, eta gainera orain kooperatiboa aurrekoak ez daukatenak, hemen daukate aukera ibiltzeko. Hori da. Urrengo dakartena da, jain bat bider aipatu dugu saio honetan, eurreko saian aipatu gendun, demoa jaso ban. Baina, Vanillaware eta Atlus estudizioak Unicorn Overlord, RPG estrategia taktiko bideojokuek aldatuko dabe martxoan sortzi zen. Kasu honetan, PlayStation 5erako, 4erako, Xbox Seriesetarako eta Switcherako jasoko dugu. Eta dalako Final Fantasy Tactics edo Fire Emblem moduko bat, geror estrategia kutsuegaz, txandakako borrokak eta bar. Oso atal estetiko berezizegaz, oso politxe, eskuz marrastuniko personaizekaz eta bar. Hori da lapurruete Vanillawaren estiloa, adibidez, 13 Sentinels ekarri gendun noin denporatxu bet jasaio honetaran, ari zeitzeko. Eta ezagutzen duzun entzat, antzeko estetika hori mantetzen dugu, baina oingo honetan, erdiaroko fantasiasko mundu batera mugatute ez. Demoa probetako aukeri epatuot, irakurroten agatzi bebai nahiko balorazio iritziona jaso deuz, osake, ni bentzet gogo asko probetako, emoten deu estrategia taktikoan salien txatez, oso politxizengo dela, oso proposa, histori sakonagaz, eta, pertsonalizitzako aukera pilo bategaz, alako armada bat osatzen ibilko gara, pertsonaliz desberdinekaz, gero horrekaz, harremanak lantzen, baliabideek biltzen, eta alako gauzak, orduan danetarik egongo dela esan leike. Baina hori trailerra ikusten badu zuen, begizetatik sartzen da joku horretariko da. Bai, dudari gabe. Eta gaina, nazketa hori egiten duna, mundua irudimentziotan bezala pixkat ikustea isometrikoan, baina pertsonea bidimentzioko spraitak bezala dira, eta nahiko resultoia geratzen da. Bai. Bale, aurrera jarretzen dugu hau atzen itzitze, eta aurrengoa da, uste aurreko saian aipatu gendule, kasu honetan PlayStation 5eko Hi-Fi Rush bertxinoa helduko da Xboxen esklusiboa izen hostien, bertxinoie espila hartzen esklusibo txat eta bar, baina argi dau pasaden urteko ezusteko handizetako izan dela, eta, zorioneko bentzet beste plataforma batera heltzi, eta ia etorkizunien Switchen oinordeko honetan ikusten dugun. Zer topeko dugu Hi-Fi Rushen? Da, alako Devil May Cry edo Bayonetta moduko, hack and slash bideojokue,
anime edo bentset cel shading estetika oso koloretsuaz. Baina, bueno, mekanika berezi edo garrantzitsu badeko, ez da? Ibilko gara kolpeka, gure espatiegaz joten, konboak eitzen eta bar, baina gauzie da, musikiek bere biziko garrantzi hartzen dabela. Eta horren doinuen, pantalla bakotzeko edo maila bakotzeko musikin doinuen arabera jonbierko gara joten, edo saiesten, edo konboak eitzen, mingiza hoitzeko edo eraso berezizik erabiltzeko, ez? Orduan, da joku bet, kriston balorazio lortu da bezena, ganera iragarri bien da momentuen kaleratu zen, bere egunien, danak hartu arrape gaitzunez, ez ustekoan, eta oso ona da, alako joku guzteko ezkero, bat ebin maikrai epatzeot ez, adierazgarri nagusi moduen edo, adierazlet nagusi moduen, baina benetan, oso ona, ikusgarri ze, eta benetan merezi da ben joku horretarikoa. Horan dela gutxi beste jolaz bat ere, shooter bat egon zan, musikakin, ibili nintzen baino izena aztu zait, musikarekin saiatu horrek zinela sinkronizatzen disparoak, min gehiago. Bai, heavy metalena, azta? Hori heavy metalena. Ez dut ez da egin burua. Bai, oin komentegen duen, bai. Bai, oso kuriosoa da, beti plus bat ematen dio musikaren ritmoakin jokatu behar horrek, eta claro, betiko ez da botoia sakatzea dozinera eta baizik eta atentzioan plus bat ezarri behar dezu zeuk ere jolasa ondo disfrutatzeko. Baina, bueno, nik ere Hi-Fi-Rusheratik oso iritzi honak entzun ditut, nahiko nuke probatzea, eta, bueno, pendiente daukatan jolas bata. Bai, hori ez, 18 helduko PlayStation 5-era, baina aurretik Xboxen eta PC-en dekogu, ganera Game Pass. Game Passean da horreatik bat begia jota naukan, bai. Aitzak proposa, ze ganera, normali alako jokuk estiro soluzik izeten, osak, Game Passin eukitzie plus bat da zalantzari parik. Bai. Hurrengoa beste port bat izango da, kasu honetan PC-ko bertsinari buruz gabiz. Horizon Forbidden West, PlayStationeko esklusibo hau helduko da martxoako 21 ordenagailutara. Eta, bueno, hainbat bider zaipatu dugu saio honetan, ez? Da, alako mundu irekiko aventura oso politz bat, grafikoki astakeri bada, eta PC-en nino hobia izango da. Eta, bueno, da Horizon Zero Dawnen, ez? PlayStation laurako kaleratu zen aventura honen jarraipen zuzena. Aloy izango da barrio protagonistie, eta, bueno, alako dinosauro robotikoan edo zibernetikoan kontra bilko gara. Oinko honetan ustez San Francisco inguruti dala ganera, kokaleku saldatzen dugu. Ibili nintzen, baino ez nion, ezin dizute zan, ze inguru zan, ze ez nion formarik hartu. Gutxi ibili nintzen, Amen? Zagone baietz, gero alako Los Angelesera luzatzen dala be bai, edo, bueno, horre inguru hori dana hartzen dugu, Kaliforniatik eta bar. Orduen, bueno, eurreko jokuen tope gendunen antzekoa topeko dugu, hau da, mundu irekize, gure armak eta joetuek hobetzen jutie, historize nagusi da, ezain nagusi zen kontrako borrokak, ez? Alako jokuen salientzat, ora borobila izan da orokorrien, honepe barriro, balorazio eta iritzi oso ona jaso izen deuz, bere kritikak, ez, bere polemikak ekibazen arren, batez beha Aloy modeloagaz eta bar horri bilziren, ez, J-Fuego baten batzuk, kritiketan. Bueno, betikoak. Hori da, betikoak, bai. Baina, hori epatu dugune, martxoko bat PC-ko bertsinoa, hainbat hobekuntzagaz, horre, bere izmen hobiek, pantalla ultrazabalantzako euskarri ze, gero, Nvidia DLSS edo AMDen FSR saugarri zek, bueno, danetari preste da bez, eta moten duguengoan be port nahiko ona datorrela ikusko dugu ja egitzetan. Bai, pendiente hon beharko dugu. PlayStationean porratzeaz dezutenak euki aukera, hor daukazute, PC-era etorkoa, eta benetan jolas bat da merezi diona oportunidad ematea. Neri, partikularki ez nindune engantzatu, baina aitortu arraukat jolasa oso ondo indazion jolas bat zala. Azkenin da oso onden jedau da guazu dinozun, ez? Ez da borobile bez, baina hartu nezkero, segurunik eta ez badeko beste jokurik hortik jolasteko goagaz eta barrez, ondo torko dan joku beda beti Horizon Forbidden West, edo untxe burura tozten da PlayStationak Ghost of Tsushima, edo zombizien azlan zan. The Last of Us. Ez, motorra gaskunten zinena, iztaz dizena. Bueno, alako jokuek ez dekoguz, PlayStation aldetik, orduan, bueno, danetarik aporten. Days Gone, izela izka? Days Gone, hori da. Bueno, eriko zinek etxatean idazteigu, San Francisco eta Las Vegas dela mapa orokorra, jolas oinarrizkoan, eta DLC-an Los Angelesera zabaltzen da. Bai, San Francisco, subizia agartzen da, justo Golden Gate agartzen da
joko portadan, orduan horregaitzik jakio berez, eta PlayStationeko State of Playsetan da iragartzen bienien horretan ardazten ziren, ez? Baina bai, ondo ator jakitzi, eskerrik asko Erik. Eta aurrera goaz oengo honetan, Nintendon martxoko estreinaldi handizegaz, ez? Protagonisti ez da Mario izango, Peach Princessi baino, eta, jasoko dugu bere bigarren aventurio kerrespana bilen, lehenengoa 2005 urtien Nintendo DS-erako kaleratu zen Super Princess Peach izan zen, eta hengoan ekuko dugu Princess Peach Showtime detzen den bideojoku hau. Eta, nagusiki izango dire plataformak eta borrokak bai izango dugu, alako antxerki edo antzeslan girotxiegaz. Peachek mozorroan bidez, ez, mozor desberdiniko duz, espatari zena, sukaldari zena, detektibie, hor lapurre ikusten dugu trailerrein eta bar. Botere desberdine lortzeko, orduan alako, esango dugu Kirby, baina hainbat eta hainbat bideojokun mekanika jarraitxiko duz, ez? Eta mekanikoki da alako 2.5 dimentzinoko joku, ez? Hau da, atal grafikoa 3 dimentsio den dago, baina gero mugikortasune apuruet mugatute dauela esan leke, antzerki kutsu hori hartzeko. Baina, orokorren emoten dugu izango da lageizen bat, etxeko Lander momentu daten galdu dugu. Grafikoki osoko. Ezaten ari zinean etxeko txikien antzat modukoa. Nondik itxo gara, bera? Etxeko txikien antzat modukoa dala. Bale. Ados. Horiz ez, dala gehizen bat igual etxeko txikizenei zuzendute dauen bideojokuet. Baina, betiko Nintendon kalitate marka horregaz, ez? Ikusten da grafikoki itxel dauela, gauza pila eukiko dauzela jokuek, orduen ordeko beste bat, ez? Hemen, Switcheko azkenengo jokuen txampa honetan sartzeko. Hori da. Lander, kuriosoa da, Mario jolasetan beti, Super Mario berak jolas asko dauzka, Luigik ere bai, Wariok ere bai, gehiago zen Yoshik ere badauzka, Toadek ere badauzka, baina ze gutxi dauzkan Peachek, ez? Esan duzu, beste jolas badaukala Nintendo DS-erako atera zutena, eta orain hau da, ematen du gizonezkoak edo diranai jolasak atera izkiotela, baina emakumei ez izkiotela atera. Eta arraroa da, ze gaur egun bideojokalarien artean, hainbeste iaia erdi eta erdi izanik, emakume eta gizonezkoak, emakumeen erdize jolasten dugu, baina gizonezkoan gehitzena jolasten dugu alan da, holan izeten dire estatistikak. Bai, baina esan nahet, lortu zezak ezun Peachen jolas gehiago atera, eta publiko femenino hori gehiago retenitzea, edo gutxienez gehiago interesatzea. Bai, arrazoi dikuzu, eta oin emongo da gorakadie batez be Marion filmi gaitxik. Ni bentsete tailerak etxetezen eta bar ikuste dut, ez? Zenbat ekartzen daben Peach filmi gaitxik. Eta joku honegaz gitxiko gara bera hori paseleikela esan leke. Ganera, bitxik eritxuet, azal portada japoniarrien, Princess Peach Showtime honen portada japoniarrien, deko jokuko arpeize, gero hartzen badozun Europarra edo estatu batu barra, filmeko Peachen arpeize jarri dutzi, oso gauza raro baten da behar. Ez duten abertzen, segero jokuen beste arpei badeko berez. Baina, horre ikusteko, zelako ingerra hartu daben filmeko Peachenek, eta hortik jarratxiko da moten dugu. Baina, erokorren bestiek baino gitxi hau ikusi zen dugu prentxesie, gauza barriñe pasea Daisy-gaz. Hori da, baita. Eta, Josik badeko zukiduz bere jokuek adibidez oin geroz eta gitxi hau jasezin dauz azken gurtitan. Toadek be, kapten teuken dute, ez dut uste lan bera protagonista izan dan, Super Mario Brothers Beat alakoak ez, baina ez da bekin ingerrik. Baina bai, alderatute Mario gaz, Luigi gaz, Wario gaz, Peach atzen geratu izan da beti. Bowserrek bezango neke, igual ez bera protagonista deko zenak, baina joku gehizaten egon dela bera gaz jokatzeko aukera hori. Berandu bada ere, azkeneko Mario jokuek aurrekoak, baina ez armagarrezagoek eitzen dabiltzozela. Eta, egiz izan, azken aditzen jaso dugu Mario vs. Donkey Kong, nahiko iritzi hona jaso da bezala, baina azken remake bat da. Eta horretaz aparte, Wonder dekogu, Wonder itxelen dagoela, eta gozamen bat da, egiz izan. Baina Nintendo dabil beti maila hori mantetzen igual, ez? Azken aldizen ez dut uste maizulanik imondoskunik bez, baina beti maila honin dabil, ondo jokatzen, bakizu ez da bela utxingo, ez da? Xarma horreak du daugat, norbait ez izan nahi dun,
onak edo politak adia ateratzen, edo pastelosogia gai diala ateratzen. Duda daukat, ez detu lertzen dezifratzea ze mezu nahi digun. Nik ulertu nahi politxa hauek edo erakargarri zauek etzen da biltzuzela, baina euskalo. Nik hori ulertu nahiko nuke, baina ez dakit. Aber, berak erantzuten eta gero aipatzen dugu. Badazpadan ez dakitze egune izan duten, baina Princess Peachen joku hau martxoako 22 estreneko da Switcherako. Esklusiboki, klaro. Gero ingo dugu berba, Switcheko esklusiboan inguruen da zer pasetan hor, baina printzipioz momentuz holantze. Martxoako 22 ganera egun potenti izango da, beste joku handi betator, urteko handizenetako asegurunik. Capcomek Dragon's Dogma 2 kaleratuko deu egun horretan PC, PlayStation Post eta Xbox Seriesetarako. Eta guzagitzi izateko honen inguruen, ja saioan hainbat bider sepatu dugu, eurreko Dragon's Dogman jarraipen zuzena izango da, bai grafikoki ez, estetikoki ez, mekanikoki bai, halako mundu irekiko RPG sakona izango da, gure pertsona ez sortzeko aukeriegaz, maila desberdinetan sartunde, saldune edo elapurre, astize edo hainbat lan edo estilo desberdinen artien aukeratzeko proposamena etzen esko bideojokuek. Grafikoki oso namoten deu, zelan ez Re-Engine famatu erabilitze tal grafiko potentien dabe. Eta gogo asko, honetara jolasteko, Hideaki Itsuno bolteko da zuzenari moduen, Devil May Cry bost garatu goztien, keragarrizko lanaren ban honegaz. Eta ja Capcomen esan zi, venga, hartu nahi duzun joku eta bota jarraitzu honegaz. Eta egize da lehenengo Dragon's Dogma kultuzko bideojokuen bihurtu dela, jente piloa gonda askatzen honegaz jarraitzeko, eta posteko da alako itxuriegaz estreniko dela jakitzie. Itxura oso ona dauka, egizan. Grafikoki ez da puntero nare, baina ondo ikusten dan jolaz bada, eta begietatik ondo sartzen dana. Eta Dragon's Dogma bat da, hau da, baki uze kalitate daukan saga den, hortaz. Pozgarria. Esan ezun bezala, egun potentea izango da, hau bai Dragon's Dogma eta baita ere Princess Peach esan dugu, ez bestea, zala? Bai, eta ez da bakarra, 3. bat estrenetan da egun berien, kasu honetan PlayStation Posterako bakarrik, Rise of the Ronin izango da, Team Ninja eta Koei Tecmok garatu daben hau mundu irekiko ninjan eta samuraizen bideojoku ez, hainbat bider zaipatu izan dugu nebe bai erratzaioan. Japoniako Bakumatsu arora bilatuko dugu, hau da, ja, samuraizen azkenengo egunetara. Yokohaman izango da berez jokue, baina nik uste gero hainbat lekutetik mugiduko garela. Eta, epatu gendun, halako katana borrokak eta bar egongo dire, baina gero beste abilezi batzuk iko dugu bai hortik, gantxoa, parapentie eta bar erakutsi da bez, bidizatan. Grafikoki hau benaiko potentie, ez da igual Dragon's Dogma mailara heltzen, baina oso ondo ikusten dabe bai. Eta hori ze, alako Japonian gerotu niko, justo lehen Ghost of Tsushima epatu dugu, honek bideo hori jarraitzen dabela moten dugu, mundu irekiko samuraizen bideojoku bete nahi badu zuen, amendiko zuen aukera proposa. Ez dakit Neon eta Wulongen mekanikak hartuko da esan edo ez, baina orokorrien honek be itxura politze. Oso kuriosoa ez, ikusten dia pistolak ikusten dia, baita ere vaporezko zuaitzak, tramankulo hori zeiten duna, planeatzeko, berak fusilakin ere borroka egiten du baionetakin, beraz, nahiko kombinazio ohitutaz gauden bat da, samuraiekin beti izan dalako erdiaroko eta hori, baina, ikusi beharko da, nola ateratzen da. Hori da, ez azkenien Japonian hori arman debeku hori egon zen urte pilo batez, eta hori ze guzti aprobetzeko da bez, osteko momentu horrek, ja, estatu batu horrak sartu zirenien Japonian eta barriro armak itzuli ziren eta bar, justo gara hori hartzen dugu, nahiko interesgarri zela, eta orokorrien bideojokuetan oso gitzikutu da, mangatan eta animitean be nahiko gitzi, orduen posgarri zela ikustia. Interesgarri zela horrek, historikoki horren besteko pasa ziren, hartu nien beharrela bai. Pentsatu behar dugu, pasazela Japon oso klasiko eta erdiaroko atzeratuta zegoela erabatean, de repente revoluzio industriala etortzen zaiola. Hori da. Eta txoke kultural hori dago. Kuriosoa, epoka interesantea da bai egia ez. Bai.
Eta ja, egutegiz ez, martxoko egutegi hau izteko, azkenengo jokuen martxoko 28 zen estreneko da, PC eta Switcherako Pepper Grinder jasoko dugu, da lalako indie bideojoku txiki, baina hau bai sarmagarri benetan, oso politxe grafikoki, olako pixel art estetik igaz. Eta aipatu genduen aurrekoan, baina da lako zulagailu bat jasoko dugu, neska bat kontroleko dugu zulagailu bategaz, eta ibilko gara, bai lurretik, sabaitzik, ziztu bizitzen egiz izan, sekretu topetan, saltoka zulo batetik bestera, gero borrokatzuk egongo dire bai, zulagailuen, giltzek sartzeko, metraietak sartzeko aukeri egongo da. Demoa porrotako aukeri eukine ban aurrekoan, ze Steam Next Festan egon da eta maten duen dabe, azkeneko egunetan. Eta oso politxo, kendute musikie, ez dakitxe hobetuko da bene edo, apurbete errepikako reinaten, beste dana oso ondo, divertigarri ze, frenetikoa, eta gogo asko hau joku oso aprobetako nena, ez? Kontrolatzeko erreza da, ze azken finean ematen du pixa prezizioa berdezula zulagaiokin zuazenean. Ondo da erreza da, alako arkade, ez, mekanika deko zazkenien, orduan, errez batien dara zu dana, apurbete, kontroletan ikestia, ez da, baina lehenengo dobigarren mailarako ja menperatute dikozu. Vale, perfecto. Esan deun bezala, martxoan nahiko potentea dator, jolasei da auki honez. Beraz, nahiko albiste ona bideojokolarintzat. Baina ustez Lander hurrengo albisteakin, zoritxarrez albiste txarrakin gatozela berriz, ez? Hori da bai. Argitalpen politzek, baina bideojokuen industrizeri lotutako berritasunikaz jarraitute, zoritxarrez beste behin kaleratxik aipatu beharko duguz. Ez ganera edozein enpresanak, alde batetik Sony Interactive Entertainment, hau da PlayStationen enpresa nagusize, eta gero bestaldetik Electronic Artsek eundaka kanporatze iragarri dabez pasan hastien. Eta horrekaz batera, dagoeneko iragarritze egon dizen, edo eskutuen mantendu dizen proiektuek, ez, bideojokuen proiektuek, bertan bera itxi da bezala, iragarri da bez, eta segurunik entzungo dugu izau bai. Datozen hastietan, ikietan, hau luzerako jungo da. Sonyn aldetik, 900 langile kalderatuko da bez, hau da PlayStationen lantaldien 8%, zifra potentiek, gana Jim Ryan zieko presidente eta, gaur egun zuzendari ejekutiboak iragarri deu ofizialki ez, enpresan atari zen. Eta erabaki nagusi ze, ondorizoa da, ziztu bizitzen eraldatzen dabilen industria honetan, bizirauteko hartu daben erabaki dela, ez? Hori da horren aitzak bentzat. Eta egiz izan talde pilo bateri eragingo dutxie. Eraginek garrantzitsuena London Studiori pasiko dakona da, taldiek guztiz ezagartuko da. Aurretik Team Soho moduen ezagutzen gendu zen, Tegeta Way eta alako jokuek etzen biesan. Gaur egun egize da beste bigarren maila batera alboratut egon dizela, SingStar eta alako jokuekaz. Baina, bai patu behar da, albizti urten, baino astebetearen hau, Jim Ryan bera euren estudiotik igarozala. Hore, irudi ezagunein da, ez? Bai, ezagunein da. Zarezuletan ezagunein da irudize, estudizioko langile danak azan, irribarra etxu eta bar, eta gero astebetera esateko, danak kanpora da zela, ezta? Ordu nahiko gogorrak azonetan. Zeganera, aspalditzik eskuartean ibili dire, beste proiektu handi bategaz, akzinozko joku kooperatibo bat garatzen ibili dire, alako Londres fantastiko baten giotute moderna, baina aldi berien, nik bere soin urte pila ikusin da bazan lehenengo iruditzu batzuk, heldu biatezan, eta alako Goblin edo iratxo moduko izakizekaz, kooperatiboa nagusi izan, nahiko proiektu politxe moteman berez, eta ganera justo gaur egun PlayStationek hartu nahi daben bidien irakusli izan, ez? Zerbitzu joku bet, behin da barriro eguneratzeko asmoagaz, jente pila online jolasten eukitzekoa. Orduen, nahiko harrigarri ze, ez? Suposatxote urte pila gontzela garatzen, da horre, izeztute geratuko zela, ez? Garapena. Baina, kanpora ez dugu ikusko barriro joku hau, eta hori zeda bebai, beste PlayStationen beste frankizi mitiko baten kasue, ze Fire Sprite taldien, lantaldie be, murriztuko dabe, eta hau esan egon iragarritze, baina Twisted Metal barrize garatzen ibili izen dire, eta hau be bertan bera geratuko dela. Bardine, Twisted Metal dalako, tiro, autoan ganeko tiro joku bet, baina asmoa printzipio esan bebai, zerbitzu joku behitxie, barriro.
onlinea bideratute, eduki pilo bategaz, denboraldizek eta bar, baina hau bertan bera izti erabaki dabe. Bai, bueno, ipintzen du txatea irakurri, zeriko zine lehenoko Ronin jolasatik izaten du. El último samurai pelikula garai hortan Bai. hortakoa da, eta ikusten dela txoke hori, esan Hori da. deguna. Japon klasikoa eta errevoluzio industriala. Nik hemen nire karpentsu ingo du bai manga munduen, Golden Kamuy espautzen ezagutzen, manga animetxue, oso ona garai horretan bai girotute. Bueno, berez informazio gehiago garrean aspaldi idatzi neban artikulutxu baten manga berri webgunien, orduen ordeko zube bai manga sali bazarien. Bueno, beste gustoko dutenentzat samuraiak eta epoka hau, beira, beste referentzia daukate intereserako. Eta norbaitek ere idatzi diguna da, PlayStationeko plantilla murrizketari daukionez, galdetzen du, korbata honek, sorbata murrizpena ere jaso ote duten. Bueno, nik uste erantzun horrei dano daki, galdera horrei erantzuna dano dakigula, ez? Hemen benefizioak handitu egiten dira, baina gastua murriztu egiten dira, eta murrizteko erarik errezena jendeak kalera botatzea da. Eta gainera bakigu bideojokoen industrian oraindik ez da hola sindikalizazioa eta borroka hori ez da hola edatua eta oraindik entzuten dira, ez? Adiz, kaleratze hauen ondorioz, beste langileak diala oraindik ordu gehiago sartzen. Hortaz, nik uste ez dela enbeste izen proiektuak proiektu gehiagitan sartu zielako edo ekonomikoki gezki dabiltzalako, baizik eta simpleki oraindik benefizio margen handiagoa nahi duztelako eta hortarako ziten dute plantiren zatiak kalera bota eta geratzen dian langileak hoiek atera ardute aurrera eta nola egiten dute ordu gehiago sartuz. Ez dakit hori berez horregaz aldoz bana hauen, Osa, bai izan dozunegaz, baina proiektuenagaz hori aipatu dugu, ez? London Studioen jokue bertan bera geratu da, Fire Spriteena bertan bera geratu da. Gero, aparte, PlayStation barruen kaleratxek izango dire Naughty Dog, Insomniac Gamesen eta Guerrilla Games taldietan. Eta urte amaieran, Naughty Dogek bertan bera itxi ban bere The Last of Us Online bideojokua bat urte segondela orgarapenan. Baina, Lander, ez dut esaten ez dianak kantzelatu, Baina, kantzelatu den kantitatea handitu da aurreko urteetan ikusi degunagatik. Ze beti, bideojokoa beti kantzelatuko, proiektu bat azten da, eta batzutan, beira, proiektua ondo ez doa aurrera, eta kantzelatu egiten da. Ikusi harko denukena da, portzentaia hori handitu deno ez. Ez da esaten, eraginik ez dula izan, baina enbeste kaleratzeko egoteko nek gehiagitxo irutze zait. Ez dakiz ba. Bai, bueno, kabalak egiten ari gara, eta azken finean, barruko jendea daki zenbaki hauek nondik ateratzen dian. Aurrera jarraitxiko dugu, eta PlayStationen pasadan azteko albiztia aipatu behar da, ez? Salmentak eta aurreikuspenak behera egin biezela, ez? Aipatu gendun. PlayStation bostan Lander galdu zaitugu momentu baten. Azizia esaten justu, hori, PlayStationek aurreko azteko albiztiak, salmentan eta aurrikuspenan informazioa atera zala. Arazo... Lander, entzute dizu? Lander, ez da konexioa galdu dugun. Ia oin, barriro... Lander, orain entzute dizu? Oin ez da? Bale. Hori, ezaten nahi zinean, hori, PlayStationek aurreko azteko albiste atera dela, salmentak da ikuspenetan behirapen bat egon dela. Zer dakigu gehiago? Boliz, ez da PlayStation bosta adibidez, ez da izan milioi ziren oin, saldute eukitzi aurrekusten bien, ez da bebeteko, horrek inbertsorien uko eitzi ekarri dutzi ez, horrein atara soki dabez.
Horretaz gain 2024ko zerga urtien ez da egongo A3koitzan, PlayStationen A3koitz ezagunen jarraipenik, ez du ikusko God of War, edo Gran Turismo, edo The Last of Us parririk. Orduen, claro, nen erantzun zuzena da esan leike, ez, kaleratzien kasue, edo bintxet taldiek murriztie beste kusagatxotara bideratzeko azken finean. Bueno, aurreko, hau uste eta aipatu nula aurreko irratzaio baten, nahi 2024 urte osoan triplearik ez ateratzena, irutu zait sinkronizazio akatz bat, PlayStationen partetik, inkreiblea. Zezindez urte balaga, zure kontsolarako buke insignia bat atera, ne hori aluzinatu dite. Bai, bueno. Igual, hori izan kasu azkenien, The Last of Us Online moduko jokuren bateuko biela hor hainbat urtez pentsetaia, eta azkenien alakoak kanpora izten jundire, eta ezer barik geratu dizela, ez? Alan da berrok ez da esan gure, ez togunik ikusko remakeik edo berregiterik, ez? Birmasterizaziorik. Hori da. Alakoak barruen sartzen dire, osakeia zer dekien aipatzeko edo. Eta zoritxarrez, Lander, uste PlayStation Sony ez dela bakarra izan albiste txarrak ekarrizkigunak, ez? Ez, aipatu dugu, ez, Electronic Artsek kaleratzek eukidu bezala. Kasu honetan 170 langile inguru kanporatzeko asmoa agertu dabe. Electronic lantalde osoan 5% izango zan. Andrew Wilson EAko presidentiek berregiturak eta plan bat aipatzen deu. Eta hori bideratzeko, hauze dino, gure industria aldatzeko aproposak ez diren IP lizentzia dunetatik urruntzen ari garela edo, dinoi ez da, EAtik. Erabaki bitxize, ze gaur egun, eta espalditxik, ez? Electronic Arts lizentzizetan egonda batez behorren nagusitzen, Marvel egaz, Star Wars egaz, antzine Harry Potter jokuek, ez? Beti bildi izin da holan. FIFA behazken finien lizentzi bat izin da, adibidez. Hori da. Orduen nahiko harri garzi zentsu horretan. Eta bai jakin dugu, ja iragarritze egon zan bideojoku bet pentset kitxienez, bertan bera geratuko dela. Kasu honetan, Star Warsen lehen pertsonako tiro jokue izango zan, printzipioz Mandaloriano bategaz izango zana. Hau garatzen Respawn ibili izen da, Fallen Order talakoan garatzaile, printzipioz Fallen Order barreze eta bar oinoko aurrera martzan dabiz, baina hause kanpoan garatuko zan. Respawn zan baita ere Titanfall egin zuena? Bai. Beira, shooterra egiten dakiten jende hon bada. Bai, horren peni ez, hau ikusti kanpoan, baina bai, honek hainbat joku, bero beste 3. proiektu eduki da bai eskuartien, alako estrategia bideo joku bet, hori printzipio zeurrera doa. Orduen alan dabe, bai, izaten dabe IP-etatik ez, lizentziatatik urrundungo dizela, baina bitxartien beste hainbat eki zainoko eskuartien. Eta, bueno, esan dezakeu hau pixkat, albiste hau ja, susmatzen hasi ginela zerbait arraroa izala gertatzen, ze Marcus Leto, Ridgeline Games estudioan zegon, lanean, ea kontratazun Marcus Leto bereziki Battlefield saga berpisteko erabatean esan da, eta bat kanpaina hon bat eiteko, eta azterdian, derrepente, oraindik kaleratzeak izango ziela jakin baina lehenagotik, aipatuzun, Marcus Letok utzi egiten zula Ridgeline Games, eta gainera erretiratu edo urrundu itezela bideojokoen industriatik, eta nahiko arraroa izan zan, ze azken finean bera dauka, pertsona oso nola esan nuke, profesional, oso baloratua da, eta gainera eskuartean zaukan proiektu nahiko ambiziosoa da, saga historikoa disparoena berriz berpistea, eta derrepente aldeitea nahiko moskeantea izan zen. Eta, gero etorri zian zenbat kaleratze, bera zegoen estudioare itxi ingo zutela. Orda, nik uste, segurazki, bera ez zutela botako, gehiago izan dela ikusi dunean zer datorren gainera, esan dula, nik eskua garrabitze ditut hemen, eta banoa. Bai, argi egon zan ez zorpaziko zela hor, baina estudiz osoa izti, bat filen garatzen bazen estudiz osoa izti. Bai, handia da estudio osoa iztea. Eta ze azken finean kontutan izan behar dugu,
Battlefield frankizioa dela, oso geizki atorrela azkenengo bi jolasetatik oso geizki dator. Eta ja, ia azkenengo aukera zan, berriz bere kauzera bueltatzeko Battlefielden ibaia, eta ematen du orain ere estampatzera dijoala. Eta pena da, porque saga mitikoa da, eta batipat ni daukat pena, ze nere saga favoritoenen artean dago Battlefield, eta izan daiteke Battlefielden hilkutsako azkenengo hiltzea izan daiteke oraingoa. Eta ez dakit zea idan gertatzen ean Battlefieldekin, baina bueno, Richline Games istea eta Markus Leto aldeiteak ez du panorama honik jartzen horizontean. Ja, ni internetak bizirik jarratzen dagoen, eta metzeko metal dugu zen gauzak. Bai, epatu behar da horiz, ez da? Igez, 1000 langile baino gehiago kaleratu baselaeak, ez da, epatu duzun aritz. Ez. Baina aurretik pandemizen askunde ikaragarriz egon dela enpresan. Pandemia aurretik 9.800 langile egon ziren, eta 2023 hasik eran 13.400 langile. Orduen, kaleratzi kontuten hartun debe, askunde hori ondino ez da atxera bota. Osa, eak langile gehiago dekoz 2020 baino. Orduen, barriro dinot, arazoa segurunik hori izan dela, proiektu larrei, kudaketak eskasa eta ikusti ez, nahi dugu sortu Fortnite barrizen, nahi dugu Battle Royale edo joku kooperatibo, zerbitzu joku barri bet sortu, eta hainbat estudiz horretara bideratu, ez da bakarrik izen ean kasu edo PlayStationa, horra adibidez dekogu Activision Blizzard bebai, euren estudizio danak Call of Dutyra bideratu basela, eta azkenien Microsoftek jantxo ez azera hain, eta bakotxak nahi daben haitzi, hor pasan hastien komentean genuen, ez? Toys for Bob, Crash Bandicoot, azken Crash Bandicooten basenak oin indi bihurtuko dizela, hortika aldengo da bela. Orduan, industrizeko orain deu, zentzu baten, piloa hasi da pandemitzik bat ezbe, eta momentu honetan ez dagoen bera, baina gelditzuen da. Eta nik uste ja enpresan didanak hori ikusten da bizela, eta bere garaizen 2020 bueltan, jente pilo hasi ziren kontratetan, proiektu pilo azten eta bar, eta bintzen dabe, ez, pasen ginen, atzera kabli batuko dugu, eta proiektu itxi, jente kalera bota, eta bai, zentzu baten penie da, bestaldetik behar... Konexio arazoa berriro Landerrek. Da, askunde hori ez... Landerre berriz konexio arazoa dauzka. Eta asko sentitzen dugu, baino ez dakit, gaur eguraldi txarratik edo zergaitik, baina konexioa ez da ondo. Baina bai, aipatzeko, 2008an damakigunekiko, baina 8.000 kaleratze egon dira bideojokoen industrian, eta martxoan hasieran gaude. Lander esaten ari nintzen, 2008an jada 8.000 kaleratze egon digala, eta martxoaren hasieran gaudela, hau da, 3. hilabetean. Eta azkenak izan diala, Zaun, Boss Games, edo Supermassive Games izan diala, eta ematen dula, honek aurrera jarraituko dula. Ez dakit entzuten diazu? Bai, eskaz, baina bai, a ber, internet magia etxuitxetan. Bestela nebazu Lander bideoa itzaldi eta audioakin jarraitu. Arazoak berriro ere. Ez daten nahi ginena, ez? Pena bat da, bideojoko industrian hainbeste kaleratze gotea. Azken finean, txatean norbetik bintzen du lander.png. Baina, pena bat da. Hainbeste jende, azken finean jende horiek ez da hain erraza izango birkolokatzea industrian, eta
eta ez da espezializazio arlo bat non beste industria baten errez sartu zaitezkeen. Hortaz, ikusi harko. Bueno, barriro, birkolokatzen arire, antzagan ez bai badabiz, aldaketak boten, oin beste estudizotara bideratzen dabiz jente asko. Baina ez dia, ez dia izango estudio kaleratzen nahi dian haue beraiek kontratatzen nahi diala berriro, ez? Ez, beste estudio batzuk. Vale. Orduan horre, mugimendu nahiko txu dago bentzet, zentsu horretan. Eta, karo, danak imposibilidad, ez ezinezkoa da danak berkolokatzea, baina, bueno, lehen esan dodan, azkenien industria asko hasi da, eta horrek, igual PlayStation moduko erralde batentzat, hainbat eta hainbat proiektu zabaldu hostien, balarrei izan da berantzat, baina beste estudizo txikiza batzuk badekiz, apur bete zentreta dauzela esango dugu, eta horrek badekiz kontratatako eta aurrera hasteko asmoak. Ba, bueno, aste honetako albiste txarrak atzera utziko ditugu, eta aurrera jarraituko dugu. Eta Lander, pixka lagundu berreko izu, ze aurreko astean ere zoramena izan da, Austriatik Euskal Herrira itzultzeko prozesua izan dedalako, eta gaur enteratu naiz, Pokemon berria anuntziatu dutela, banekien, bueno, aipatu genuen aurreko irratzaio baten, Pokemon direct bat izango genuela, eta, bueno, Pokemon Legends Z gidoia A, sakelako monstruoen urrengo jolaza anuntziatu dute. Bueno, betikoak, Pokemon Company eta Game Freakek, eta adirazi dutenez 2025 estrenatuko dela. Beraz, Lander, esan dezakegu, zeurandik, Switch birako etorriko dela, ez? Ez. Switch originalako izango da, printzipioz. Bueno, igual ikusko dugu, ez? Bietan ere izan daiteke, hori izan nahi nun. Bai, iragarpena berez, Switcherako izan da, logoa original nahi zen da. Bai. Bueno, neko iragarpen laita izan da, ze bideoa ikusi dut nik. Eta bideo bakar bat erakutsi dute, Lumiose Cityra itzuliko garela, hau, enez gogoratzen ze Pokemonetakoa zan, baina... Isataikoa, hori da, Isataikoa zan. 2013an Nintendo 3DS-erako estrenatu zen jolazerako. Eta, bueno, Legends azpitituluak, ze haure Pokemon Legends ZA da, eta Legends azpititulu hau 2008an hasi ziren, Legends Arceusekin gogoratu, mundu irekiko jolaz bat, bueno, erdi mundu irekiko jolaz bat zana, eta ikusi beharko dugu mekanika berdinekin jarraitzen duten, edo ez, edo piste isometrikoa izango duen, edo ez, ze ez da hogarbi, ze erakutsi duten trailerra, nik ez nuke esango ez trailerrare danik, gehiago irutzen zait teaser bat, ze ez du ia ezer erakusten, jolazatik. Eta, bueno, leheno aipatu gunaz, Lander esan duen, Switchen logoa agertzen da, 2008 esan dugu, konsola urte hortan ateratzen da, nik uste seguruenik ingoutela Breath of the Wild bezala egitekotan, intergenerazional jolaz bat, bietan ateratzen dena, zeurazki Switch berrian, kalitate hobeagoa izango du jolazak, espero bintzat, zez da zaila, eta ikusi beharko dugu jolaza, momentuz, zeurazki izango da X eta Iren remasterizazio bat, baino... Igual hiru dimentsiotan erdi mundu irekiko forman, ez dakit. Nik ez dut uste, birmasterizazio izango dela, aparte joango da, segurunik. Izango da, izatain munduen, ez? Ez gogoratzen eskualde izlandetzen zan amengoa. Bueno, mundu horretan oinarritute, eta aparteko joku ez, Legends horregaz, nik uste nahiko argi dagoela bentset, Arceusen egin biena jarraitzu nahiko da bela, eta hasta izango saga nagusiko joku bet izango dugu. Eta, bueno, ikusi horkoa nola ateratzen den. Egia da, ikusten denakin, ezin dezu ateraz zerata izango den. Edo, bidimentziotako isometrikoa izango den, edo irudimentziotakoa izango den, mundu irekia izango den, edo mundu erdi irekia izango den, ezin dugu ezer esan. Oraindik 2008erako denbora falta da, pentsatzet gehiago tardatuko, edo beranduago beste Nintendo edo Pokemon Direct baten erakutzeko dutela
irudi gehiago, eta soilik itxarotea geratzen zaigu. Baina etzen gauza berdin bakarra izan, agertu zutena, aurkeztu zutena Pokemon Direct honetan, ze Pokemon Trading Card Game Pocket karta jokoa ere aurkeztu zuten, aurten aterako dana, 2008an zehar, Android eta iOS-erako eta doainekoa izango dena. Hortaz, Pokemonen Trading Card Gameak neko famatua dira, fizikoan behintzat, eta ematen du, mugikorretara, zati digitalerare salto ingo dula, mugikorretako jolas bat. Bai, erraroa da, ze berez badau karta jokuek gaur egungoa Androiden eta iOSen, Pokemonen karta joku ofizialien, girotuta dagoena. Orduen nahiko erabaki bitxi hartu da hemen beste joku eta aurkezten. Baina, eguneratzean dibet ez da printzipioz aparte doa, ordu niaz barritxasunteko zen edo nundi doa zen. Eta, gero amaitzeko, ez jolaz osoai buruz, baina bai Pokemon Scarlet and Violet, Pokemon Go, Pokemon Master X, Pokemon Sleep, eta baita Pokemon Unite ere, hainbat eguneraketa eta berritasun jarrezoko dituztela aipatu zuten, beraz. Logikoa da bezala jolasoiek ere izango dutela eduki gehiago 2024an zehar. Eta, ni pixkat hotzela atu nau, trailer horrek egia esan, baina, oraindik 2008 urruti dago eta ikusiko dugu ze ateratzen duten. Bai, egiz izan, aurkezpen oso bat etxeko hau erakusteko, eta gero karta jokuena gehi beste hainbat ikusa txikitzu. Da, zozerren biela ez, urte hurrena ospatzeko, Pokemonen urte hurrena, eta listo, besteri, barik. Hori da. Orduen, niri behotz. Irudirek erakutsi barik, ez du merezi iragarpen bat etxiek. Eta, orain albiste motzakin ez, Lander? Bai, ez dira izango horren motzak, zen nahiko txuiko guz, baina apurbete errepaseti harren ez. Justo irratzaio hasi aurretik irakurri dut Xboxen aurkezpen barrizea datorrela, Xbox Partner Preview barrize duko dugu etzi, martxoak 6-en, arratsaldeko 5:00 okerrespana bilen, ze askar batien begitzu dut, bestela serietan izangoa, edo 5 edo serik. Orduen, zer ikusko gu bertan, hirugarren enpresan bideojokuek ez, euren prentsa horrena epatzen da benez, lehenengoa izango da Tales of Kensera zau, dala espauzun ezagutzen Electronic Artsen bideojoku bet, alako Metroidvania Afrikar moduko bat, nahiko itxura politzigaz ganera, ia zelan urtetan dakien, orduen badoz gogoak ikusteko. Gero horregaz batera dekogu Capcomen Kunitsugami, Path of the Goddess, hau uste dut abuztuen ikusi gendule, pasan urteko abuztuen eiru faltsu horretan, alako, egiz izan hau deskribatzi bai dela gatza, alako borroka, hack and slash moduko bat da, baina estetika oso, izango dugu, kultura edo religio asiarratan oinarretute dau, zorakeri bete izan, eko politxe ikusteko, eta bitxi zen. Orduen bentset euko dugu ez, berritxasuneko nire inguruen. Eta azkena da, hau eukorrespan hauen ikusi gendun pasadan urteko udan, The First Berserker kazan deitzen da, Nexonen bideojoku da, orduen bihurren moten du zentsu baten, baina bestaldetik itxura nahiko politxe deko, hau be hack and slash edo beatmap modukoa izango dela moten du, aksinozko bideojoku bet. Eta orokorrien grafikoki oso politxe dau, moten dugu hori ez da anime edo borroka antzikoak izango ditzela, zentsu baten gogoratzeste Asura Zurraz, gero ez da bera antzikiko seguruen, baina Eta nahiko itxurosoa. Egize da, izateko partner preview bat ez tekizela horako joku superpotentiek bez. Eta oso, baina, oso jolas japoniar estilora, ez, irurak? Kendute Tales of Kensera dala Afrikara guztiz. Bai, egia. Bai, egiz izan. Gero ez dakiz besteren bat deuko daben gordeta edo ez. Baina, bai, epatzen dabe Other Great Titles, epatzen dabe hemen, osake, suposetzu dut usagai zagongo dizela, ze ordu erdiko aurkezpena izango da. Osake, bai. Baina arraro izango litzake behi titulo handi bat aurkezpen honetan. Bai, izen da partner preview bat azkenien, gehizen bat irugarrenan jokuek, ez dut uste alakorik ikusko dugunik. Bai, epatu dugune, etzi, martxoak 6, 5 ikusteko aukeriuko dugu.
Vale, urrengoragoa, albiste honak behintzet, bideojokuen industri inguruen, ze munduko nazioarteko azoka handizendako bat buelteko da, Tokyo Game Show azokie iraiaren 26-tik 29-ra ingo dabe 2024ko edizio honetan. Eta, bueno, aipatzen da benez, claro, berez nik ez dut horren beste jarraitzen, kendute aurkezpenak eta bar, ez dut ikusten bertan Makujari Mese, gune honetan jartzen da bezan standak eta bar, baina igez nahiko arrakastatxu izen zela aipatzen dabe antolatzaileek, are gehiago. Antzan, ez arazo pila euki bezan parte hartziegaz, eta horrildu ziren jente danakaz. Eta horregaitzik aurten handitzeko asmoa iragarri dabe, 2023en inoz baino stand gisa egongo dire, eta berez beste goza batzuetarako erabiltzen bi esan guniek edo standak jarriko dabez. Azkenien, bueno, 250.000 bideojo josale erakartzi aurre ikusten dabe, osake nahiko azoka potentien bilakatuko da, munduko handizenetakoa, ja eiru desagartute. Eta postekoa, zelan ez bertan japoniar garatzaileek ikusti espero gehien bat, Capcom, Sega, Konami eta alakoak, gero sorte apur bategaz Nintendo da PlayStation begongo dira. Eta azken urtitan egiz da bai indie jokuek Japonian ingerra hartzen da bezala, eta horrentzako, eitzen da bez, egitasmo berezizek, sarizek banatzen da bez eta bar, standan leku berezizek jarri. Orduen nahiko itxuroso, ia zelan urtetan da urten. Nik uste baita ere, naiz eta Tokion izan, aprotxatuko dutela bai txinatar garatzaiek eta baita ere Ego Koreako garatzaiek, ze azken finean bi merkatu horiek garatzaile aldetik bintzat indarra hartzen nahi dira, eta etxetik gertu geratzen zaien azoka bada, beraz, aberze ikusten dugun. Eta ez dakit esan dezun, ze beste hausatekin entretentuan egon, baina zergaitik kantzelatu zen aurrekoa? Ez esan... Bale, pentsatu edo bueltatu indala, baina ez. Bale, nire konfusio izan. Pandemia gara izen itxien bien fizikoki itxieri, online itxien bien. Eta pasan urtien bueltezan lehenengoz fizikoki, baina hori ikuiban sekulako arrakaztia. Bale. Bueno, albiste ona, eiruak ingertatzen ez dan bezala, Tokion ematen du errentarritasun hori lortu dutela aurkitzea. Eta beti da ondo Tokyo Game Showa jarraituko dula entzutea. Bai, japonerrakaz jarraitzuko dugu, oingoan ez dakitze, albiste hona, txarra, ez dakitze. Baina, Nintendok Yuzu emulatzaileen arduradunen aurkako salaketik jarri dugu. Ene handizen arabera ez dau ez, Switcheko jokuek Yuzun erabiltzeko legezko biderik. Eta orduan emulatzaileen garapena bertan behera gelditzeko eskari egin dugu, estatu batuetako, epaile bateri azken finien, ez? Demanda txosten izaten da benez, Nintendoren joku sarrak gailu barrizetan jokatzeko aukerie, Nintendo txan merkatu garrantzitsue da, hori argita garbideko gudanok, kontsola barrizatzen da benen barrio da bizez, kontsola virtualagaz, joku sarrak kaleratzen, edo joku sarran portak eta remakeek eitzen. Orduen, azken finien emulatzaileek min eitzen dutzi, hori argi dau, zentsu baten. Eta aspaldiko partez euren kontra eitzeko asmoa agertu dabe. Yuzuko arduradunek aipatu da benez, ez da aipatu askorik, besterik barik, abokatuen bile da bizela, lortu da bela, kusa legalak, arazo legalari aurre eitzeko, azken finien. Baina ia zelan amaitzen da nago, klaro, Nintendok irabazi ezkero, ja emulatzaile munduen aurrekari bat esartzen dabiz. Bai. Dana aldatzeko almen hori deko epaiketa honek. Osake, ia zepazetan dan. Egize da, guzur pare bat zen da bezala, aipatzen da bez, berez, ezin leikela jokurik atara legalki ez, Yuzun jolasteko. Eta hori ez da egize azken finien Nintendo Switcheko jokuek danpieti ez, atatie beste ordenagailuen erabilalizeteko. Ez da guztiz ilegala, alegala dela esan leike, alako ere mugriz baten dau. Orduen hor, euren asmoa esaten dabiz, ez da egize dana. Baina bai bada egize, horiz ez da, Switcheko hainbat fitxategi behar da bezala Yuzu funtzionateko, kodiek eta bar. Eta horrek atarateko baien bider da Switche, piratie edo dana delakoa ez. Orduen, klaro, zentsu horretan ja bai badabiz, Yuzukoak arazotan saltzen dabiz.
Eta ez hori bakarrik, Patreon sistemi edekie, Patreon sistema horretan, arpide duen entzat, edo doaintzak emoten da bezan entzat, aurretizko sarbidi emoten dotzie juzun, bertzino barezetara. Orduen horrek behar arazoak ekarri leikez, gira aipatzen da pasan urtien estrenesan Zelda Tears of the Kingdom, ja joku estrene aurretik filtrezela bideo-jokue, jentie juzun jolasten ibilizala estrene aurretik. Horren orain bat arazo dauz, egize da historizen zier emulatzaik normalin irabazin da bezala lako epaiketak, baina ikusteko da gaur egun zepaseko dan. Bai. Eta, galdera bat, Ryujinzei ezar esan dio Nintendok, edo... Momentuz ez. Vale. Eta ero esan dezuna, igual presentea ez, baina garatzaileak ez dia garatzaile handiak, dia jende normala, zeurazki bere denbora librean egiten duna. Eta zuri tortzen zaizunean, Nintendoren abokatu kuadrilla, agian ez da gize puntuturainako goa daukazun jarraitzeko garatzen, ze kostu ekonomiko, epaiketa kostu ekonomiko oso handien zartu zaitezke, eta bildur horrekin soilik itxiarazi ezakete proiektua, beraz. Ikusi beharko deu nola geratzen dan. Pena bat izan holitzake, juzu itxikoa lukete, ez hainbeste juzuk egiten dunatik, baizik eta Lander, zuk esan duzun bezala, ez? Ze bat, aurrekari bat ezarriko lukelako, eta aurrekari horrekin literalki itxi alko lituzketelako emulatzai guztiak. Baita ere, Super Nintendoko emulatzaiare itxi alko luketelako, orduan. Ikusi harko, ze atertzen. Kasu interesgarri ze da, eta ia sepazten da, honek. Eta asko afektatzen diguna. Naiz eta ezen. Azken finean, ni beti denik erabiltzitez emuletzaiek ez, bat ez be joku sarratan jolasteko, eta honen babeslienaz esango dutxut. Gaur egun joku askotaran ibiltzi ezinezkoa izango zen, ez pasan emuletzaiek itzitz izango. Eta ez hori bakarrik, gero etorkizunera begire gaur egungo jokuetan, igual ez teko aukerarik ibiltzeko, ez badan, kontsola originalien jagorta dugunen, ez badan emulatzaile gaitxik egitze da gaur egun jokue gordetako edo babesteko alegin handiz egiten dizela, baina alan dabe, hainbat eta hainbat, galdute geratzen dire, ordeko usa dibidiek Wii U-ko edo 3DS-eko saltoki digitalatan egote ziren joku esklusibo asko, ja ez da jolasteko aukerarik, gentiek deskargin da bezalako, eta horrek emulatzaile bidez, edo beste hainbat sistema bidez eskantzen da bez, baina bestela zingo zen jolastu horretan modu legalien. Eta pena da ez zer ezean geratzea jolazoiek. Inok ibiliare zindula. Hortaz. Hori za. Ikusi harko ez. Aber, sorto pixketekin emulatzaiek bizirik jarraitzen zeitzen duten. Bale, hau esan da, azkenengo albiztiegaz amaitxuko dugu ja gure irratsaioa. Ze pasan astean bukaeran jaso gendun No Rest for the Wickeden alako zuzeneko berezi bat. Eta bertan esan bina gaitxik, aurretezko sarbidie jasoko dugu, apiriak 18 zen. Momentuz PC-erako bakarrik izango da. Early access honetan, lehen atalien jokatzeko aukeriko dugu, gero beste hainbat misiño, etxai nagusi, alako etxai nagusien kontrako borrokak bizitzeko arena edo ondar berezi beta aipatzen da bez. Baina, da, espadusun ezagutzen No Rest for the Wicked, Ori and the Blind Forest, edo Ori and the Will of the Wisps bideojokuen Moon Studios taldien obra barrize da, girotzez guztiza datuko dabe, jazte zengo alako Metroidvania politxe eta eder bat, fantasia ilunezko, akzinozko RPG bat eingo dabe, Dark Souls kutsuegaz ganera. Orduen, erakutsi da benako oso itxurona deko, espaduzun ikusi, mesedez ikusi, ze benetan harritxu ingo zaitu segurunik, estetika berezi bategaz, alako arkein goratzezte ez, LOL-en artimazinezko telesaie, batez be diseinutan eta bar. Baina oso itxurona... Piratan munduan dago oinarrituta, ez? Hola, ematen du guarteak eta piratan... Ez, hazikiren agertzen alako... Bai, igual, nik uste RPG-en azteko nahiko gune normala dela, ez? Pirata mundu hori. Baina gero bai ikusten dira gazteluk eta alakoak bai, osake, danetarik egongo gala, suposatze dut, ez? Erdiaroko fantasia, ez? Kutsu horregaz. Baina bai, ikusten badu zuen dalako ikuspegi isometriko duen akzinozko joku bet, parrizekaz, antzadanez arma bakoitzak bere moves eta edo mugimendu sorta desberdin euko deu,
oso zainute dagoela moten deu, eta gane early accessan betxet ikusten jungo gara, ez? Iaz lan aldatzen doazten, evoluzionetan doan, eta zelan bukatzen daben joku honek. Bai. Itxura ona dauka, eta bueno, badakigu estudio honek ze gaitasun daukan, horirekin majo erakutzizun, eta bueno, gauza ona bakarrik espero ditzazkegu Moon Studiosetik. Hortaz. Bai, esan duguna, azkenean, apiriak 18 PC-ko early accessa edo horreti asko sarbidea azten da. Gero ez dakigu zenbatin egongo dizen holantze, baina, bueno, iragarri da benez, 1.0 bertxinoaz, behin betiko bertxino hori aldatzen da benien, kontsolatarako bertxinoak be egongo dire prest. Esan dute aurretiko bertzioan early accessan erosiz gero deskonturenik izango duzu, no? Bai, eza berez erosten badozun, ja joku erositzeiko zo. Bai, baina prezio murriztuakin aterako dute. Hori ez dakitze batzen badaben prezisorik, bentset, estimenia. Ze askotan hori oituraneko zea bat izaten da. Prezio murriztuakin atera, ze azken finean garapen prozesuan daun jolas bat delako, baita ere zu ibili ala beraiek informazio hori lortzen dutelako, bugak aurkitzeko eta bar, hortaz ikusi beharko dugu. Bai, epatzen da bena etzi, bai, ez tabe prezizua zehazten, baina merkia urtengo dala adin Bueno, ondo, beira, jolasa potentziala dauka, eta nahi bat zute, lehenagotik erosizak ezuete, herri azezean, merkeago, eta esan jolasak itxura oso ona dauka. Bai, hori zea. Ez dakitxo, negaz, ja amaier emongo etxago zaioari, horren analizit euki dugu eskuartien, baina hurrengo baterako izen bierko da. Bai. Eta, bueno, hau esanik, Lander, eskerrik asko gaurko irratzaioan ekarretako informazio guztia ekartzeatik. Arasokaz, baina lortu dugu, bai. Bai, aurrera ateratzea lortu dugu. Baitare txatean egontzeaten guztioi, Erikozi, Norbait, Reki, Damian ere, ustet aziran egon dela momentuetan. Ez da egon. Gizkia inez. Lander, zuzea, ni baneon bat ikusietela, baina zuzinean Lander. Idatzi zula gauzat. Bueno, egontzeaten guztioi eskerrik asko, eta urrengo ostean itzuliko gea, gehiagorekin, hobeto ez dakit, baina gehiago seguru. Hale, horren arte, agur. Onde bili, agur.